la comitiva judicial, ¿de acuerdo? Vale. Horrela iragarri du Ertzaintzak etxegabetzea bertan bera gelditzen zela. Albistea txalo artean hartu dute bertan ziren 100 lagunek. Kaleratzeak Stop Arabako plataformak deituta elkarretaratzea egin dute Gasteizko Aranbizkarra auzoko bizilagunari babes agertzeko. Kaltetua emakume bat da. Bikotekide ohiaren negozioa balatzeko etxea jarri zuen. Azkenengo momentuan Kutxabankek udalarekin hitz egin ostean kaleratzea gelditzea erabaki du. Baina gelditu duenak ez da politiko bat edo izan da sozietatea eta Gasteizko herritarrak. Orain emakumea Kutxabankekin zorra negoziatzen ari da. Bankuek etxegabetzeekin jarraitzen dutela salatu nahi izan dute kaleratzeak Stopeko kideek. Esan zuen Kutxabankek ez zuela kaleratzerik egingo. Eta kasua, hemen da kasu berriro. Santander bankuarekin negoziazioetan dabiltzala esan digute, datorren asteazkenean Gasteizen izango den beste etxegabetze bat eragozteko.